Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, Goiuri Mai, egunon, maizapiak arri duzue? Egunon inigo, bai, eta ogitarteko batzuk, entxelada eta olibak. Egunon ekipo, nik neuk ere ogia, postrea eta ardon bat ekarri dut. Ben orduan dena prest dugu gorko munduko eguna ospatzeko. Piknikaren munduko egun zoriontxua opa dizuegu. Lore etxean, biziko gara, esi guztia gainditu ondoren. Sasiz beteriko lurrantzuetan, baratz berria landuko dugu. Etxe zahar eta huts guztietan, mamu ikaragarri badago. Jatorriz, piknika, aristokraziarekin artean modako ekitaldi bat zen, non gonbidatu bakoitzak janaria eramaten zuen. 1789ko iraultzaren ondoren, beren errege parkeak publikoarentzat ireki zituztenean, frantsesak pikniken joera moderno hasi zuten. Aizo galdera bat, uste duzu posible izango litzakela piknik kultural bat egitea? Piknik kultural bat. Bai, bakoitzak zerbait kulturala ekartzen du partekatzeko, eta gero elkarrekin gozatzen dugu horretaz. Piknik kulturala kontzeptua gustatzen zait, nik musika eta liburu bat ekarriko nituzke. Eta nik pelikula bat, telesail bat. Ba, nahi baduzue, aperitibo txiki gisa, viral bihurtu diren 38 film labur ekarriko ditut. Gainera geroago antzeslan arrakastatxu batean egokitu ziren. Ba, pinta ederra dauka, bota Mai. Oso berdea da, eta animaliak ditu. Beraz, piknik baterako egokia da. Izenburua, green porno. Green porno? Porno berdea, Mai. Benetan? Bueno, lasa inigo. Green porno, animalien erreinuko sexualitateari buruzko film laburren saia da. Telefono mugikorren pantaietan arrakasta izan zuen lehenengo saietako bat izan zen. Modu simple eta komiko batean, animalia askoren sexu bizitza bitxia erakusten zuen. Eta gero antzeslana bihurtu zen. Bere sortzailea, zuzendaria eta protagonista ezin zen beste inor izan. Isabella Rossellini baino. Nik atzo bi usu ikusi nituen larroa jotzen, baina usuek larroa jotzen dute. Akaitzi galdetu behar diot. Raro egin zitzaidan. Then velvet was the night, softer than satin was the light from the stars. She wore blue velvet. Blue Velveten abesten ikusi genuen, 1952ko gaurko egunean jaio zen Roman Isabella Rossellini. Isabella mokadu ona da piknik kulturala hasteko, baina uzten badidazue bertako produktu bat ekarriko dizuet. Itziar Ituño. Gaur Basauriko aktorearen urtebetetzeguna da. Zorionak, Itziar! Loreak, igelak, izenburu horiek piknikarekin lotura daukate, ezta? Bai, baina ez aztu La Casa de Papel, Errementari, Ilkanpaiak edo ilargi guztiak besteak beste. Eta beti ikutu berezi bat gehituz parte hartzen duen proiektu bakoitzari duplarekin egin zuen honetan bezalaxe. Bilakatu ginen ondartza, Katena paretzen denean, elkartuko gara bidean berriz. Zuetani, aurretik daukagun bidaia, eraikitzeko garaia baita. Inigo, zuk esan duzu musika pixka bat ekarri behar zenuela gure piknikera, ezta? Bai, 1942an jaio zen Liverpoolen munduko basu jotzaile eta abeslari ospetsuenetako bat, Paul McCartney. McCartney garai guztietako kantagile eta artista arrakastatsuenetako bat da. 60 urrezko diskorekin eta 100 milioi album eta single baino gehiago saldu dituena, bai bakarlari gisa bere lanean, bai The Beatles taldearekin. Bitxikeri bat, 2000 artistak baino gehiagok The Beatlesekin egindako Yesterday haren abestiaren bertsioa egin dute. Herri musikaren historian bertsuo gehien izan dituen kanta da. Eta hain ezagunak ez diren arren baditu bere bakarkako ibilbidean harri bitxi batzuk.
Ba, entzun dezagun, bera. Looking back at white and black, reminders of my past. Smoky bars and cheap guitars, but nothing built to last. Nothing ever stays. Kulturplater hauen ondoren poesia sorbete bat ondo etorriko zaigu, ezta? Poeta zoragarri bat ekarriko dut. Portugaldarra. Portugaldarra da, eta Nobel saria irabazi zuen. Eta duela 16 urte hiltzen Lantzaroten. Ba, sorbetea merezi duzu, bai, 2010an hiltzen Tiasen Jose Saramago idazle, novelagile, poeta, antzerkigile eta kazetari portugaldarra. Politikoki Saramago oso pertsona aktiboa izan zen ere, Ateoa, komunista eta eskortzat definitzen zuen bere burua. Haizu, Goiuri, beste 3 sorbete atera ditzakegu norbaiti eskaintzeko? Ba, noski, bai. Saramagoren poesia ez da inoiz amaituko, baina nori eskaini nahi dizkiozu ba? Ba, badakidanez, Nekori, Noari eta Xabiri sarean ia ikustaldirik lortzen ez duten abesti horiek gustatzen zaizkiela, musika bitxikeri hau eskaini nahi izan diet. Andres Estañarok abestutako Saramagoren poema bat, Kabalaria. Eneko, Noa, Xabi, sorbete hau zuentzat. Cheguei esporas ao cavalo e os sentimentos exaustos deram saltos do regalo das gualdrapas e dos faustos, das gualdrapas e dos faustos. A relva geirava palha, desmanjei. Zure baimenarekin, beste liburu bat ekarri nahi nuke gure piknikera. Abentura zale baten biografia. Abentura zale eta esploratzaia? Eta norbegiarra? 1928an hiltzen Roald Amundsen Barents itsasoan nonbait, Ozeano Artikoan. Erreskate operazio batean hegazkinez bidaiatzen ari zela. Amundsenek itsasgintzako prestakuntza bikaina eta biziraupen teknikoetan trebetasun berezia zuen, neurri batean neguko kiroletan izandako esperientziatik, eskimalen bizitzan eta aurretik egindako espedizioetan ikasia. Norvegiar abenturazaleak Hego Polora iritsi zen lehen espedizioa zuzendu zuen 1911an. Gari ni za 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 ni za ni gari ni da ba da ni ni gari za ni za da ni ri ma gari gari za ni za da ni ri sa ni sa da wa da ma pa ma ga ri ma gari sa ni sa. Azkenean, piknik kulturalun bat festa bikaina bihurtzen da, ez da? Kultura delako ospakizunik handiena. Festa ospakizuna uste dut piknika amaitzeko musika ezin hobea dudala. Italiarra? Abeslari, dantzari, aktore eta telebista aurkezlea? 1943an jaio zen Bolonian estenatokietan. Nortasun eta indar handia zuen plaza emakume bat. Rafaela Carrà. Rafaela, cosa fai? Fiesta, che Senza di te, cosa farei senza di te? E ho capito che non si deve dire mai la verità. Ecco perché faccio questa festa senza di te. Festa, ma che bella questa festa. Ma che bella questa festa. Questa festa senza te. Eta laizter kultur parandazale gehiago batuko dira festa honetara. Akaitz solak azterketa ote dakar, misterioso datorkigu. Ines Osinagak hainbeste meloi ekarri zituen atzo beste tarte bat eskaini behar diogula gaurko saioan. Eta zurekin, mai 28. amarotzeko antzerki astearen egitaragoa errepasatuko dugu, gutxi falta da. Plazer bat izangoa. Ba, jaso piknikaren maizapia eta hasi egingo gara. Sintonia barrura. Elkartzea eta partekatzea beti da berazgarria. Kulturaren sorbeteak beti dira freskagarriak. Egunon zizka mizka zale Portugaldarrok. Ekainak 18 ditu gaur eta osteguna da, ongietorri guztioi. Bigarren kafera, naiz irratian zarete. Hau gozea piknikaren buelta honetan.
zuekin entzuleok Mai Gorostiaga pozu, egunon? Egunon Portugaldarrok. Eta zuekin entzuleok Xabi Arrieta González, egunon? Egunon. Noa Gaztainago Jarbide, egunon? Egunon. Eneko Iturbe Otamendi, egunon? Egunon. Goiuri Zeizarandi, egunon? Egunon. Egunon buletz! Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1208 garrena du, goizak 10:19 minutu, ekainak 18, gu 5, hurrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan ongitorri guztioi, naiz irratian zarete bai, bigarren kafean. Ba, entzuleok, goizeko 10:20 minutu eta guk kantu honekin abiatuko dugu gaurkoa. Gure txatean egunon guapos, Mai prakamotzetan hori berria da. Akaitz Sarasolare ari da sartzen gure atetik, esan dizuegun misteriotxo etorri dela gaur, ez dakigula zeri buruz hitz egingo digun, baina pres gaudela azterketa egiteko bada ere. Hori berria da Mai prakamotzena nunbait, bai? Bai, egia da, eta ze kurioso, porque prakamotzak eta sandaliak azten zarenean jartzen da, como que uda iritsi dela, ez? Eta, bueno, batzutan gertatzen da maiatza hasieran, eta beste batzutan beranduxeago gaur bezala. Ba, izu, ondo. Hola sentitzen bazara, dena ondo. Nire maite duta da, ze ederra Tolosa, 3 Tolosa reskatu erreportaia, eta egin Gora Letamendia, Iñaki, Goiuri Ezeiza erregina, eta Ibai Romero. Haze 3ko osatu Ez duen. dut ikusinik erreportaje. Nik badukat dagoeneko nire WhatsAppean. Flipatu da, 107 kuadrilla Tolosan, benetan. Bai, eta akaso erregistratu ez diren beste. Larun batean zenbat lan izango dudan, ze gogok sorbete hartzeko zuek bai sorbete goxoak. Igual espaldi izan dioten gauzerik politena da. Sorbete goxoak garela. Nun daude gazteak, hemen daude gazteak. Bueno, gazteak, a ber, Mai, nun daude gazteak? Baziren hemen, beraiek iritsi baino lehen hemen gaztek baziren. Hori da, hori Gaztetasuna ez dago karneta. Hori gazte gehiago orain, kopuruan. Eta hain gazteagoak iritsi dira. Hori bai, gazteagoak. Bueno, harimaz ez dakite, esan zizuen nengoan nahi hartzoztak, eta bai. Egunon gaztiak, dio indiokerrek daudenak ez dira nahiko gaztiak, gorka, hori da indioker, ondo ari zarazu. Claro, zuere indioker zara gaztea, baino pixkat 5. gamakoa, bezala. Hor jatetxetan badakizue, produktua erdi egosita eta erdi prestatuta ekartzen dutela eta gero zerbitzatzen dizutela, hori 5. gama omen da. Du ere alakoak gara, pixkat ja erdi kozinatutako jendea Mai. Dantza 60, Nora ezin eseri, zer gertatu zaizu Nora? Arazoak. Zeuden kasko gurpilan arten. Korapilatuta, katramilatuta. Bai. Ez da ezer, hitza topatzen batik, ze pixkat usap zero giroan zinen, Esan Portugaldarra. Mai, bida, dauket jolas bat zuretzat. Zerua Portugaldartuta dago. Nor desportugaldartuko du? Desportugaldartzen duen desportugaltzaileak? Portugaletan ikusiko du. Zubi esegitik zintziligatuko dugu. Eta 3 gaztia justu iritsi da, Goiuri beti ondo. Bai, ordun puntuak eta ona. Edita Brokosek egunon, zuekin beti nago, beti zaude zer? Zaudela, edo beti pozik zaudela. Edo bi gauzak edita. Akaso bi gauzak?
bazaude guentzuten, eta pozik gainera. Guk maite duten tartearekin behar diogu, eta horretarako Mai Gorostiaga Pozo zuri dagokizu, nolabait gure gaurko lehengo meloitxoa birikitzea. Vale, eta, venga, meloia eta kokretak eta marandinak. Hau da, Portugal bezala, Kokreta eta marandina. Begira, nola piknik eguna dela, nik ekarriet horrelako maite duten zizkamizka, horrelako pikoteo, zuen baimenarekin, oso motzak, Lehenengoa, besarka handi bat, familia guztiari, eta familia musikalari 5 urte igaro dira, Javi Area, bateri jolea eta perkusionista hiltzenetik, eta zakituzte dute referente hutsa askorentzako, eta pertsona bezala zinio beha, Javi Area maite zaitugu izugarri. Asko maite zaitugu, eta mendi besarkada bat, gaur Javi Ariarekin, gogoratzen ariko diren, beste hainbat musikari eta gertukoekin, tartean burura datuzkit oso gertuko zirelako, bai Pirata, bai Ritxi Salaberria bera ere, arekin ordu mordo igarotakoak direlako, eta badakit gorko egunean faltan botako dutela bai. Hoiek, redoble hau zuentzat. Eta beste biak, begira, gaur, biak batuko ditut, bi kontzeptu, bat, maite ditut ikasle guztik azken txampa honetan ematen duten esfortzua, eta dena saia bukatzen ari da klasea, bihar bukatzen da uste dut ikastetxek gehienetan. Gaur nire semea adibidez, txangoa jundala Hernanira, piztinera, ez dakit uste ja ospatzeko, agurtzeko kurtsoa eta bar. Eta azken astetan egindako esfuertzoa, orduak sartzen, eta kurtsoa aurrera atera nahian, eta egia da horren atzean dagoenak, igual kurtsoan zer ez du dena eman. Baina, segurazki ikasle guztik izugarrizko indarra jarri dute azken txampa honetan, eta maite zaituzte, eta opazuek, ospatu behar den bezala da. Eta bat dijoa kokretekin, kroketekin, porque maite dut izugarri, bigarren kafea bukatuta gero, kroketa bat hartzea zuekin, eta kaina bat. Eta nola semea ostegunero dator etxera baskaltzea, eta mendik korrika jun behar naizela, baskari prestatzea, porque ordu erdi bat bakarri dauka baskaltzeko, eta gero berriro bueltatzeko eskolara, gaur nola Hernanin dago piztinatan, gaur libre nago, eta maite dut izugarri kroketa bat hartzea gaur zuekin, ospatzeko ostegunak ikasleen alde txintxin egiteko. Gaur kroketa jandezakegu. Igual kroketa horri upgrade bat egin behar diogu. Zer doi? Apuntatzen. Eneko upgradeak, eskeneko gadin badauka eta. A ver, zizurkien. Eskeneko frantzisarekin oso ondo, baina inglesarekin. Bakit zizurkiko naizela, eta dena, eta herri txikik baket bale oso ondo, estereotipo. Guk ez dugu hori egiten, Guk ez ditugu gutxi esten herri txikiak, Vale, erun gutxi espero, juri zu handik. Baina, guke inglesa oso maila altua daukau, jakin ezazuen. Eta frantzesan ere, naizta ez eman, baina... Badaukazo. Upgrade frantzesez, mise a niveau. Bai, noski, ibanekin. Zalantzari gabe. La concrete. Hori zen, zearen aznabuken abesti bat, ez? Martin Larraldek. Bueno, Mai, zure maite duta ontzat eman da, gero aztertuko dugu mise a niveau, upgrade, edo ze letxe egingo diogun zure kroketari, baina Xabi Arrieta zure maite duta zein da. Bai, nik jarrepena emango diot, Maiek esan du bere semeak astentan bukatzen dula, ni maiteet, ja asunto akademiko guztiak atzean ustea. Ja ez naiz preokupatu behar nota guztitaz, ja dena jasota, eta ja nao free, esatean alde hortatiken. Ja dena aprobatuta, eta ja karrera bukatuta, así que... Xabi, gauza bat. Zuk iraian ez duzu master bat egingo? Bai, baina... Asunto akademikoak atzean utzita, bazirudien beste etapa batean murgiltzen zarela, Xabi, Madrilen asunto ekonomikoak izango dituzu, Bastante. Gehiagi. Bai. Ez geha zita ja beldurtuta gaude. Pentsa. No, azin da zure maite duta. Nire maite ditutela, bai ama. Portugaldarrak. Ni nahiko umore honetzen naiz goizetan egia esan, ez zeta arazoik eukitzen. Badago jende asko, esnatzea asko gustatzaiola, o lo hartze dula askotan, Baina nik egia esan, ez zatu izuet igual inoiz ez lo hartu, alarma ez zetelako entzun. Ez zu inoiz lo hartu? Ni beti beti. Zure bigarren kaferako, gure laborategirako iritsierak 180 batean berandu izana, ez da iratzargailuaren errua, beraz. Ez, hau argitu nahi nuke, Ze, Xabi, eneko,
Igual, noa izango da, guregana, beranduen iritsi dena historikoki. Beranduen? Alegia, atzerapen akumulatu gehien duena. Orduan, nik... denboral, noa nahiko berandu hasi da. Bai. Osa, eta karo, denboraldi osoa kontuan hartu behar bali badu, imaginatzen dut, o espero dut behintzat. Karo, hor dago iritsi etzineteneko egunura. Bueno, baina ni... Edo iritsi eta igual iritsi izan espazina hobe izango zatekeen eguna ura. Bueno, ni ere behin edo beste iritsi izan du naiz da hemen inorrez egon, Claro, baina hemen orduan egotearen ardura zuena da, Ez beste ona. Igual, uste dute hemen denak berdin aritu behar dugula. Claro, arratsaleko 6etan hemen Goiuri lanean dagoenean, edo ni, edo zuek ez zaudete hemen, Imanol beti dago. Arratsaleko 6etan estadistikoki Imanol gehiago. Bai. Jarraitu dezakez? Bueno, uni gustoran egon zurekin sartzen, baina, venga, bai, jarraitu. Beha zia, Beha irikidu meloi hau. Osea, a ber, orduan, esan nahi goizetan, nik ez daukotela erazoik esnatzeko, eta nahiko humore honez esnatzen naizela, baina zer da goizetan okerrena ematitena da alarma entzutea. Zaigate gustatzen. Ta duela urte bete, junintzan, uloratuko eta duela urte bete junintzan lagun batzukin oporreta, lagun bade bizitatzea, eta hor lagun guzti bat egite genuen lehen, ez da kuarto berdinen. Orduan, esan genuen, batek bakarrik jartzeko alarma, ez dugu jarriko, ez dakit zenbat alarma, batek jartzeko eta esnatzea eta beste esnatzea, bani jarri nun alarma. Zer gertatzea, okurritu zaitenei alarma berezioa jartzea. Alarma berezia pixkatuela ondo esnatzeko goizetan. Esan nun, ez dugu jarriko alarma normal bat. Eta zer gertatzea, aztutan egon eta alarma berezioi gaur jarritera. Eta soinua ezan bat atsegina. Bakizuen horrez natu nahi zen. Nola? Txakurran zaunkakin. Baina fuerte baina. Ez, ezan chihuahua bat. Zan... Jaski bat. Zan txakurran. Horrible. Eta, klaro, aztutan egon, eta kriston sustoakin ez natu nahi gaur. Eta hola etorren ez, gero, no? Kotxaua. Enego ituro eta mendi? Bai. Ire maite dut azindek. Mira, gaur maite dut, jendeak asko kritikatzen hau, nire maite dutak direla nahiko kuriosoak, esango du. Nik uste hitz hori ez dela erabiltzen, Eufemismo bada hori. Bai. Arraroak, absurdoak, originalak. Bai, originalak hori gustatu zait. Nire maite dutak, orain arte izan dira nahiko originala, baina gaur simpletasunera joko dut. Eta, maite dut, jendeak esaten didanean, abesti bat entzunen eta zutaz gogoratu naiz. Eta hori, polita da, Egia da baita, ni, nahiko melomanoa naizela, eta, gustatzen zaiten musika, nire inguru guztiari erakutsi nahi diot, nire gertuko inguru guztiari behintzat, erakutsi nahi diot, eta egia da, nire insistentzia eta igual, gehiagikeriak ere nekatzen dituela, baina, gero ere, txiste hau Julen entzat, noak irekidu meloia, eta zuk melomanoia. Ez dudala nahi, zuen txistek entzuten segi nahi, baina ondo, bizitza horrela da. Goiuri izena zure maite dut, abera baltsatzen duzun. Bai, noski begira, nire maite dut. Bai, noski, autokonfiantza zer den, konfiantza altua. Bai. Egia da, ez dakiten ezagutuko duzen kontzeptu hau, catch up culture. Soziologoek horrela izen hori jarri diote, adin batetik aurrera eta bereziki gaur egun, sare sozialekin eta gure bizitzaren erritmoarekin eta geratzen zarela lagunekin zure bizitzaren edo elkarren bizitzaren aktualizazioa egiteko, ez? Hau da, jartzen dugu data bat eta egin behar dugu bazkari bat, eta elkartzen zara eta orduan konbertsazioa bazkari horretan da, Maik kontatzen du, bazken asteetan ibili naiz proiektu honekin, guen dela 3 hilabete motor bat erosi nuen, eta 2 aste barru Sevillara noa, eta orduan urrengoak esaten du, begira, nire gurasoak dibortziatu egin ziren, lortu dut plaza ez dakin nun, eta alokairu berri bat daukat, eta besteak esaten du, begira nik maratoi bat egingo dut, eta horrela, eta orduan, lagun arteko topaketa horiek bihurtzen direla bakoitzaren bizitzaren aktualizazioa. Eta orduan, badago
testu bat oso polita iruditu zitzaitena, goin dela urtebete edo horrela eldiarion publikatu zuten, eta zela ez dugu bizitza elkarrekin bizitzen. Elkarri kontatu egiten diogu bizitza. Baina ez dugu elkarrekin bizitzen, ez? Eta iruditzen zait oso kontzeptu interesgarria eta bi kontzeptuak desberdintzea oso garrantzitsua dela, ez? Bizitza elkarri kontatzea edo bizitza elkarrekin bizitzea. Eta ezin dut inigo. Ez nago, gorputzea ezin dantzari eutxi. Bai, entzule izan behar dugu, gaur bi kafe oirukin jaz sartu zela estudiuntan, Bi. Notatu da. Kontua kafe gabe gaudela, eta hemen etxegolanak egin dakarri bat direla. Baina, hori intzuten ari nintzen, Katxap kontzeptua. Bai, izatez, pentsatzen egoen mairi galdetzea, eak nahiago zuen katxap edo mostaza hamburguesarekin. Burn! Eskerrik asko buzela beti arte. Eta okerrena dago, juri gustatu egin zaio. Ez zaitu gustatu? Bai. Ez zaitu gustatu bat ere, ez zaitu gustatu gainera, akaitz parrez egotea. Hori da, ez zaitu gustatu. Igual honegatik ez dugu elkar bizitzen. Bai, hori da. Elkar bizitza gogorra delako. Oso gogorra delako, etengabeko boikotak. Gogorragoa da, abesti honen historia, Amaralek idatzi zuela Marta Sebas Gili los demás, eta gero Marta Sebas eta Gilek esan zuten, bueno, beraiek Amaralen hain lagunak ere ez zirela. Ze gogorra, bizitza batzutan. Orduan, Goiuri, katxap. Vale, orduan, kontzeptu hori azalduta, nik aitortu behar dut, nik ere sentsazio hori eduki dudala askotan, eta ia da nire unibertsitateko laguntaldeko batek, duela ja pare bat urte esan zuela, eske gehatzen gara beti urtero gabonetan, eta ez dugu ezer berririk, ez dugu esperientzia berririk edukitzen, ez dira hemen txiste berriak sortzen, ez dira hemen abentura berriak sortzen, ze egiten dugun bakarra da, bakoitza kontatzen du, azkeneko 3 hilabetetan zer egin duen. Eta atzo, geratu nintzen nire lagunekin, horrela batean, nola kuadrilla eguna badatorren Tolosako San Juanen jaien baitan, eta kuadrillako asko egongo garen mitoaroa ikusten San Mamesen, eta ez dugun urteroko bazkari egingo, atzo elkartu ginen afaltzeko. Denak ez, baina bai asko, eta atzo ez genuen bizitzako updateik egin. Dena izan zen, gauza berriak, eta sortu ziren txiste berriak, eta sortu ziren abentura berriak, eta anekdota berriak, eta badakit hemendik ez dakit, urte betera gogoratzen ditugunean, ez dakit, nire lagun Inigok egindako hankasartzeak, atzoko gaua ere aipatuko dugula, ze egonda aukera, Inigo ez Inigo hau, beste Inigo ez, egonda aukera, eduki berria sortzeko, eta etzen izan, benga irati, kontatu duzuk lana bikote eta ikasketak zemuz, kontatu Inigo zuk ez baizik eta updateik egin gabe, egin genuen bizitza elkarbanatu, eta hori da, nire maite duta. Gauza ona. Nik girortako maite duta daukatze, atzo arratsaldean ere lagun batek, kuadriako batek, ume bat eukidu duela gutxi, duela gutxi. Enez pututan sartuko, ez bukatu bat pututan. Eta orduan eskatu zigun etxe aldatu behar direla eta ea modantzarekin lagunduko ote genien. Kuadrian gara 15. Animatu ginen 4. Ja, datua da pixkat, justito, baina bueno. Baina kontua da, animatu ginela 4, nire lagun batek bere beste lagun bati eskatu zion kamioneta bat, nik ere kamioneta bat eraman nuen, eta nahiko azkar egin genuen, eta esan justu kamioarekin nagola, etorriko litzaidak oso ondo, ahonduko azeniate 2 minutu dira, baina daukat pianoa, irratiko gure laboratiko pianoa daukat topiken, eta justu malda arrampa jartzen dugunean, hortik bultzatzen laguntzen badia zuen, gurpilak ditu eta erresi ingo dugu, eta bale, ingo dugu, hola, eta bueno, nire maiteutak ditu adarrasko. Batetik polita iruditzen zait, nire lagun bati, laguntzea bere modantzarekin, eta gero bere etxean meriendatxoa egin, bide batez etxea ezagutu, eta metxiki baduken honetan, sos batzuk aurrezen laguntzea, eta auzolan txobat egitea. Gero etorri zen nire kuadriako baten hausnarketa da, baiatu zigun, hanginen beste laboi, justu laguna gorantzegoen etxean trasteak kolokatzen, dago beran morroi lan horiek egiten, eta batek esan zuen, lauoi begira kontuatzen zeate, beti berdinak gaudela. Berdin diola izan
asteazken buruzuri bateko afari bat, ostira bateko lagun baten kontzertua, alegia, Asensiok, nik, jotzen du eta kontzertu ikustera joatea. Izan lagun bat hildelako dolua igarotzeko trago bat hartzeko geratu, edo mudantza bat egiteko, da, baduela kuadrian, eta urteekin gehiago pasatzen da, pixkanaka, badago nukleo bat, eta konturatu gabe zuk uste duzu, segun ze planetarako, ez dago baldintzarik. Da, plan guztietarako azkenean beti jende bera. Baina pasaditzaigun hemen parean, Andragoraren parean, ari ginela pianoa gurutzatzen. Patineta handi batzuk genekartzan, da zen, igual kamioira igota jetxi beharrean topiketik ona, baztakit 200-300 metra gongo diren. Erresago ingo dugu patinete gainean. Horren, nire kuadriago bat ikusi genuen, eskakeatu zena mudantza egitetik, umeak zaindu behar zituela aitzakian, da ikusi genuen bere aita ginarre bat, ama ginarre barekin, emaztearekin, suegra eta suegra, Xabi. Begiratu zuro ala pixka begit gora. Ni familiako relazioek inoz dizutik hasi. Idetasunarekin arazoak. Igual Juan Ignacio Artxogarekin saio batzuk egin bat dizkizuegu. Bueno, kontua da, antxe ikusi genuela, eta 3 lagunen artean, 2 patinete eskutan, beste 2 piano azpian, 2 bultzakata, igual 2 esku gehiago, azken 40 segundu horietan eskakeatu zarenean kuadriako baten etxe aldaketa edo mudantza hori egitetik, ondo etor daitezkeela. Baina zer egin zuen ere lagun honen, ere kuadriako biztonek? Hombre, haupa, da. Ez zuen lagundu, ez zuen esan, ostras, nik ezin izan dut, baina trago batera gonbiatzen zaituzte, gainera umeekin nagoa, aita ginarre bat, ama ginarre barekin, eta, klaro, horrek sortu du gero, nire kuadriako bat daukadala goiz guztia txisteak egiten atzoko egoeren inguruan. Eta, bastante ondari gara pasatzen, ark egiten dituen egoeren paralelismo guztiekin, eta hauxe da nire maite duta. Batez ere, atzo, etxe aldaketa horretan egon izana. Eta gero hortik aurrera ateratzen diren kuadriako miseria eta xelebrekeri guzti horiek ere, horiek maite ditut. Eta hau esan da, entzuleo, kamarak eta 40 minutu, azterketa garaia dugula. Eta azterketa egiteko aproposagoak izan daitezke Xabi, Noa eta Eneko, baina urte guztian zehar ez duzuenez, zuen presentzia bermatu Akaitz Sarasolaren sekzioan, ez duzu azterketa hau egiteko eskubiderik. Golatu, suspendituko. Horretik. Pena bat. Zoazte beste lanak egitera. Hala, agur, majos. Agur. Aio, entzuleok, esan dagoa, goizeko 10 eta 41 minutu, badatu Akaitz Sarasola. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Asko eman ditu basoa Akaitz Sarasola hurbildu mikrofono ontara, eta egunon. Egunon. Asorre gara zurekin, Aspaldi abandonatuta gauzka. Ni naiz... Asteartean azken orduko 13-14 egin zuen gure piraua planean. 13-14 alegia. Eta iritsi da gaur kolaborazioa egitera. Gaia, zein izango den esan gabe. Hoi, zure kulpa da. Barkatu? Goaindala 2 aste, bializenian, okerrez banao, naizteko artikulo Ojo, entzuleo, joain, hostia guztin ere gainero riko diala. Nik bidalinean artikulo hori inigori. Bai. Eta esan ziazun, urrengo irratsaio honi buruz? Baina ni etzenean bai estatu horri buruz izango zenik, ez? Bueno, baina ez zugaten nizun, esan nizun politia izango zala horri buruz. Etzenion aukeraik eman, esan zenion honi buruz eta egitio. Entzuleok, Iberiar penintsulan ia desagertuta dagoen landare espezie bat aurkitu dute Gasteizen. Ranunculus lingua L espezie aurkitu dute Salburuan. Hala, Euskal Herriko bigarren aipamena bihurtu da 3. Iberiar penintsulan. Mende erdi baino gehiagoan lokalizatu gabe egon ondoren, espezie desagertutzat jozen 2004 urtean, eta gaur egun 3 populazio baino ez omen daude ziurtatuta. Eta gai hau naizeke sinatu du, eta guk Akaitz Sarasolari eskatu diogu, honen inguruan hitz egin diezagun. Horrela beto Akaitz. Bai, asko zabeto. Seko azutan nengoen ontaz. Bueno, ez da zer pasatzen. Beste gabe, kontontaz hitzein nahi nun, pixkat darako aurkikuntza interesgarri bat.
Arantzadik egin du aurkikuntza. Eta, bueno, Inigo Kondo esan duen bezala, Ranunculus lingua izeneko espezia aurkitu dute Gasteizen, Salburuako zona de especial conservación izeneko eremuan. Aurkikuntza berezia da, naizeko artikulak ondo aipatzen bezala, dalako Euskadiko lehenengo poblazioa aurkitu dana. Egia da, Euskal Herri mailan teorian bigarrengo populazio izango litzekela, Nafarroako hainbat lekutan aurkitu delako de baita, baina Nafarroako gobernuak ez du ziurtatu azkeneko urteetan, uste 2014etik ez balimana oso oker, populazioiek handik existitzen dian. Orduan, ziurtatuta azkeneko urtetan daude 3 populazio bakarrik. Bat Gasteizeko hau, bestea Gironan, da bestea nik esango nuke Astuintzait. Portugalen behar duela izan. Portugal. Maik Portugaldar esateko duen erreztasunarekin. Bai, gaur sartu zait gaizki. Ez, nik intuizioz, ze... Ez, uste ez dela Portugal, Nafarroa, jartzen du hemen, Gironako probintzian ezagutzen zen, baina 50 urtez topatu gabe egon ondoren Iberiar Penintsulan desagertutzat jo zen. Handi gutxira beste populazio bat. Bai, beti Gironako populazioan kasua da, leku baten aurkitu zutela beti, eta gero Camprodon izeneko inguruan aurkitu zutela berriz ere. Populazio originaletik oso aparte daun leku batean. Baina gero, 3. populazioa nik esan gurke Espainiar hegoaldean daola. Baina ez dakit, ez guatzen. Atzo irakurtzen ditu nintzen, baina ez guatzen. Pixkat entzuleako katzeko, inok ez du landare hau ikusi ziurrenik, nik ere ez da. Baina, badaude familia ondako beste espezie batzuk, ez oso ezagunak dienak. Adibidez, baratze zaintzan ibiltzen geanok oso ondo ezautzen duen Ranunculus acris izeneko landarea, euskerazko topatu deten izen bakarra nire kanpo lanean esango dugu, batu asko izen ikusten ez daukela, Zubietako atxon batek esan ziten behaiek deitzen diela urdan muturra. Urdan muturra deitzen die daukelako zainak dauzkelako denak, urdearen muturra ematen duen forma baten, eta adibidez, espezie, genero honetako ezaugarria handitako bat da. Zainak dia, kanpoko horiek esporak edo? Zainak dia sustraiak. Sustraiak ados. Eta orduan sustraiak nola dauzken, Ranunculus acrisek dauzke, zainak denak puntu baten bilduta, eta denak oso antzeko forman azitzen dira atzeak. Lurrerantz. Orduan horregatik urdan muturra. Gaur hitzeia etorrigan espezionen kasun rizoma badauka, eta ugalketa ikusten danez, bere aulezitako badau, ugalketa, aulezia ez dakit oso ondo dauen erabilita, baina erabiltzen duen ugalketa prozesua ez da sexu bidezkoa. Ez da polinizazioa ematen normalen. Normalen ugalketa vegetatiboa edo asexuala dizitzaiona erabiltzen da. Gasteizko kasuan 250 metro kuadratuko inguru bat okupatzen dula ikusi da, ez dute kontatu gendiken zenbat landare dauden horregatik. Oso zaila dalako zehaztea landare bat zeinena, landare bat nun hasten dan, eta bestea nun bukatzen dan. Autopatzen da, bileari direlako edo nahi gabe? Nahi gabe, hoi esan behar nun. Salburuako inguru hontan, Arantzadiko artikulo zientifiko gaina oso argi jartzezun, salburua oso berria dela. 30 urte omen ditu. Ni maien semea Hernania jundan bezala piztina, gu jute ginen Gamarra, beti. Eta urten baten salburua inguru dain ibili ginen. Horregatik ez hau zet, gehionez juni salburua. Baina ikusten dane salburua oso berria da, 30 urte bakarre ditu, eta aurretik nekazal lurrak izan ziren. Orduan, egia da, aipatu behar nuen gauz bada ziren, landare hau da urari oso lotuta, landare anfibioa deitzen die, botanikok erabiltzen duten terminoa izango litzeke elofitoa, hau da, zainak uretan eukitzea gustatzaio, eta goiko partea, hau da, ostoak eta loreak uretatik kanpo. Ui, nahi udaran pizinan bezala. Oina, igual, nahi gustatzen zait eukitzea. Oinak sartuza uretan, baina gerritik gora uretatik kanpo egotea. Ba, hola, landare honi hola gustatzen. Ordu nolako naiz, elofitoa? Elofitoa. Elofitoa naiz. Ze polita Julenek erabiltzeko. Xiliko nahi, elofitoa! Elofitoa, bixat bai.
Kortxopan baina asko zo, Identifikatuta sentitu naiz ni landare honekin. Bale, eta orduan alatxe zegoen. Horregatik, horregatik dago, eta orduan, lurra hauek, putzu batzuk dira, zona urtsu bat da, izan zan, ikustean salburua, eta gero nekazal lurra bihurtzeko sekatu intzian. Bueno, 50. hamarkadan, eta pixkalenago oso ohikoa izan zan, putzu asko lehortu ziren, nekazalizan lur gehiago gitzeko, eta salburuako kasua hau izan zan. Gero, gaindala 50 urte, berreskurapen lanak hasi ziren, eta ondorioz, bai intzituztela hainbat ikerketa ze espezie aurkitzen ziren bertan. Intzituzten gaindala 50 urte, eta gero uste azkenekoa 2014 dela intzutela. Eta ez da aurkitu landare hau ordu arte. Osa, aurreko inventario floristikotan ez da aurkitzen. Gaur egun, pixkat kasualidadez ematen du aurkitu dutela, gaina pasarela baten ondon. Orduan, arantzadiko hauek aipatzen zutena zen, ziurrenik ohikoena izango zala leku ez hain ohiko baten, osea, leku hain ez irisgarri baten eotea de baita, eta ondoren azaltzea. Kataluniako kasun bai nahiko argi daukea, edo barajatzen den idea bada, berriz ere sartu da landare hoi, nola baite, leku hortan, kanprodonen, etzalako aurkitu ordu arte. Salburuako kasuan ez dakite ze pasadan. Ez dakiten nondik atea dan, beti horre ondan dagoen arte ez duten ikusi, nun baitetik etorri dan gazti baten bidez, gerta liteke, baino esan deten bezala, bere ugalketa erabat vegetatiboa danez, oso zaila da, azibidezko zabalkundio eta horren arraroa da. Eta 250 metro kuadratu okupatzen duen landare bat izateko de baita, denbora bada maki hor, ez da, azkar zabaltzen da landare bat izan arren, ez da egun batetik bestera pasa bai. Kaleak, jendez beteak, ezin dira loratu. Esan behar da, espezie hau, inungo babesi gabe daola gaur egun Iberiar penintsulan. Iberiar penintsulan 3 populazio dauden arren, Europa mailan eta Asia mailan oso zabalduta daun espezie bada. Batez ere Europa erdialden eta iparralden, eta Asian mendebaldea, erdialdea eta iparraldean de baita. Orduan, espeziea, eta hau azterketatxo bat itxeko oso terminologia polita da, espezia berez ez dago arriskuan. Arriskuan dago Iberiar penintsulan dauzken populazioen gatik. Eta hemen askotan aipatu dien, termino asko aipatzen dira, ez da, endemikoa zer dan, zer ez dan endemikoa, kasu honetan, esan deten bezala nola mundu mailan edo, mundu zaharrean mentzat oso zabalduan daun landare bat izan da, litzeke Iberiar penintsulako endemikoa izango, baina adibidez, arantzadiko kideekin duten, aurkikuntza hau egin ondoren publikatu duten artikulu edo paper zientifikoan, oso ondo aipatzen da eta eskatzen dute babes bat ematea espezie honi. Oso garrantzitsua ikusten dute ikerketa gehiago bai Euskadi mailan, Euskal Herri mailan, eta estatu mailan jakiteko populazioen egoera benetakoa zein dan, zer guain arte espezie hau azalduan kasu guztietan izan da hausaz, ez da espezie honen bila ibili, baizik eta gehienetan izan da inventario floristiko baten azaldu dela. Litekeena da egotea. Litekena da egotea. Inork ikusi eta konturatu ez izana, horrek garrantzia botaniko edo danako bat duela, ez? Bai, hori da. Eta orduan... Egongo da, kuñaturen bat orain txertan zaten duna, askotan ikusiet ba? Kuñaturen bat? Hori, landare... Hoi zantzea, urbian baziok! Hoi urbian bazion, hoi uri! Ne, etxeazpin bazerek. Etorrian ekin, erakutsu ginet. Erakutsu ginet nik urbian. Egongoan horrebaito izaten seguro. Entzule, horietako bat balin bazara, idatzi gure txatean eta seguzu. Niko ikusita zakanat, bai. Orduan, arantzadik aurkezte zituen ondorio bezala, azpimarratzezun hau, ikerketak egioitearen beharra, salburua bezalako parke gestionatzen dituzten kudeatzaile hauek
zientzielarik eta administrazioen elkarlana sendotzea olako espezien aurkikuntza eta babesa areagotzeko. Gero, Euskadi mailako fauna eta flora, arriskuan daun fauna eta floran zerrendan sartzea eskatzen dute. Eta Espainiai mailan de baita lista hontan jartzea aurrera begira populazio hauen bilakaera, nolabait esateko, hobeto kudeatzeko, ezagutzeko, eta espeziea mantendu nahi balin bada behintzat, beharrezkoa da leku hauetan indar gehiago jartzea eta kontu zibiltzea. Ni pasalela ez dakit nola da ez dakit nola da, baina esan nahi, jende asko pasatzen den leku baten balin badao, neurriak hartu beharko die, Euskadi mailan eta ziurrenik Euskal Herri mailan konfirmatuta daon populazio bakarra mantendu nahi bada. Ikusia zuen telebistan, bertan ezin zuen umea, ustezko paradisu zurian. Orduan ondorio bezala, onere ondorio bezala, izango litzeke aipatzea gauden kanbio global honen barnen gizakia aiatzeztan lekuik ia existitzeztan mundu hontan ematen duen arren espeziak galdu bakarrik iten diela. Oraindik esperantza daola, espezie batzuk urtero pasatzen da bezala, bai Iberiar penintsulan edo beste hainbat lekutan espeziek galduta zeudela uste zanak azaltzen iten die. Natura hortan oso resilientea da. Baino ezin deula saibili. Kontu zibili behar deu, neurriak hartu behar dia. 14 lekutan, gaur egun konfirmatuta dauden 3 leku hoitaz aparte, beste 11 lekutan aurkitu izan da historikoki espezie hau, Iberiar penintsulan, gaur egun 3 lekutan bakarri da konfirmatuta. Orduan, neurriak beharrezkoak dira, bai espezie honekin da beste espezie guztikin, baino berriz ediot, natura oso erresilientea da, eta erresilientzia hoi aprobetxatu behar deu, olako espezien biziraupena bermatu nahi bada. Berrira gauaren erdian, baina etzen iritsi. Akaitz Arasola, eskerrik asko gaur ere gurekin aritzeagatik, saiatuko gara, uztailaren 3an denboraldia agurtu aurretik beste tartetxo bat lapurtzen Akaitzi, baina buru belarri dabil lanean gizona eta ez da beti arresa izaten. 11 lekutan. Bai, eta beste 3 deskubritu berritan. Guztira 14. Eskerrik asko Akaitz. Eskerrak zuei. Zaindu. Inoiz, nigeriatik guganaino, itxozen lilia, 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 lilia. Baina etzen iritsi inoiz, nigeriatik guganaino, itxozen lilia. Goizeko 10:57 minutu entzuleok, bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Egunon, ongi etorri naiz irratira. Egunon pei, egunon entzule. Goizeko 6etan abiatzen du naiz irratiak informazioaren aria. Egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin.
onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan. Guk identitatea zaratago mugazgaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala zerbitzu publikoak adibidez eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buru, hor lan egiten duten langileen lanbaldintzak eskasak eta gure osakidetza gero eta aulago. Zabalkigu bai, alderdi batzuetan berdin Ipar Euskal Herriaren egoera ez zela onartzen, baina ezkerren nahi badu irabazia Ipar Euskal Herriuntan gu gira lehen indaga, EH Baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019an hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agur aziron famatu ura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelenean hasi ginen lanean. Eta lana bai ala bai egin behartzen talde guztiekin PSN barne. Gaina estapenean ziren tendentziak indartuz doatziela, orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai handitzen ari dela gazteen artean oro har ez Euskal Herrian, bakarrik gure ikerketa Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, ez? Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren ariaren lehen edizioa astelenetik ostiralera goizeko 6:00 10:00. Naiz irratia. Antzerki unibertsoaren erdigunea, auzo txiki batean dago kokatuta, bere izenea, Amarot! Gauza bat esango dizuet. Agaitzek aipatu digun landarea. Euskal Herrian salburuaz gain beste nonbait agertu badaiteke, leku hori Amarotz da. Adoa denok plazara, haupa Amarotz. Eta Xabi Arrieta, Amarotzen inguruan hitz egin behar dugu? Bai, hala da, esan digute zerbait antolatu dutela handikan. Badago zerbait, zerbait. Bai. Iritsi zaigu. Eta mai galderak erantzuteko preste egongo da? Espero dut bai ez, Espero dugu baietz. Xomorro arraro eta lore arraro badauzkagu auzoan, Bueno, kontatu Xabi, zer dator? Amarotzeko antzerki astea dator. Zehazki, kainaren 29-tik, hau da, urrengo astean, hasten da, eta uztailaren 3 arte. Gu bezala, azken eguna, uztailak 3. Epa, egia da? Gora antzerkia, saia astera, adoa denok plazara, haupa Amarotz. Aurtengoa 28. edizioa izango da, ja 28 urte daramatzate antolatzen, antolatzaile nagusitakoa Mai Gorostiaga parte den edo antolatzaile den Into Jai Teatro bultzatzen du egitasmo hau, eta orain Mai beste azetza bat, galderak erantzutea. Aurkitik ez ara mugitu, baina zure... Beste aldera pasatzen naiz, ados. Bota! Lehenik eta behin, 28. edizioa itxizeate, zer da, zer sanai duzuentzat, ja hainbeste egitasmo edo urte jardutea horrelako antzerki, emanaldi organizatzen. 28 urte pasata oso kuriosoa da, ikusten badugu, ez dakit rekorridoaren programazioa urtez urte, egin dezakegula auzoaren diagnostiko bat, erradiografia bat. Ikusten duzula garai hasiera batean gaztentzako eta helduentzako emanaldiak ziren gehien bat, gero baby boom bat izan zala 2000 urte pasata, eta hortik hasi ginen umentzako saio erdi eta erdi antolatzen, eta azken urteetan batez ere publiko familiarrentzako, eta berreskuratzen ari dela, gazte batzuk bueltatzen ari dira auzora. Eta orduan berreskuraten hatzi gara
eta helduentzako ikuskizunak. Beraz, oso politika izango zen horrelako ikerketa soziala edo. Claro, bai, hau da, soziologia ikuspuntutik, antropologikoki ere, oso interesgarria, hau da, auzoa aldatu da, ze hori gertatzen da, gazteen auzoak edo aurrez betetako auzoak, 30 urte barru ez dira izango aurrez betetako auzoak, ez? Eta nola aldatzen den antzerki astea bera auzoarekin, bidez egin interesgarria. Aldi berean, gazte pio bat eta ume pio bat daudela auzoan, eta jaialdiak 28 urte baditu ja, orduan gehienek esaten dute, ni jaio nintzenean, hau existitute zela, ja? Horrek esan nahi du ja, rekorrido bat daukalatzean, eta zerbait tradizionala edo bihurtu dela, ez? Betidanik horregondalako. Eta hori oso polita da, porque urtean zer, zenortzu dator, edo baten, oporretan egon naiz da ikusi ez dakiz, ere karri auzora, ez dakit, nola edo ala, parte hartu nahi dute horrelako, bihurtzen da, ez dakit, Amartz beti izan da ardatz ezberdinak izan ditu, eta oso bizia da oso partaidetzaldeketik, eta baina da beste tekla bat jotzeko partaidetza hori bultatzeko. Horregatik aurtengo kartela Legoren alegoria baten dugu piezekin, alde batetik auzotarro nahiko piezak garela, eta beste alde batetik pixkanaka pieza txikien jartzen bat bestearen gainean poliki maitasunez eraikitzen dela horrelako auzoa. Eta ora, bitxikeria bezala, badago baten bat lehenengo ediziotatik dagoena eta urte guzti hauetan hor jarraitzen duena? Urte guztitan ez, baina esango nukela badago artista bat, gehien etorri dela eta urten badator berriro dala Diego Magoa. Diego Magoa Logroñokoa, hasiera batean gurekin zegoen eta beti etortzen zala presmagia egiteko, tailerrak egiteko eta gauzak, eta beidaz honek, historikoa izan daiteke, azken 2 urtetan pintxopo teatron antolatzen dugunean, gertuko magia egiten dugula, eta horten 5 mago euskaldunak daudela, gaztek eta hiperpreparatuta. Eta ordan Diego Magori esan dugu, etorri baino aurten ez duzu magia egingo. Aurten egingo duzu zure beste bitxikeri hori, porque oso aditua da globoflexiarekin. Egiten ditu figurita, nik ikusiet ez dakit, pantera roxa, motorra, txakur bat aurdun dagola, ez dakit, horrelako bitxikerik egiten ditu globoekin, eta horri biliko da txoko batean, umek eta nahi duna gerturatzeko ikusteko nola prestatu zuzenean horrelako bitxikerik, ez? Diego Mago izango zala horrelako artista bat, ia guztitan egondala gurekin. Eta orain, kartelerari begiratuz, pixka bat entzulei lokalizatzeko, enfokatzeko, zer aurkituko duten amaratzeko aste horretan, lehenik eta bain, astelena, ekainak 29an, atxaldeko 5etan, Intujai antzerki eskolak antolatuta gauza raroak tituloa irakurtzen dut. Zer aurkituko du hor ikusleak? Amaratzeko antzerki astean daukagu como bi estremo, alde batetik profesionalak datoz, eta gozatzen dugu erekin, baino baita ere tailerrak, eskola, formakuntzak, hor da gure beste potentzial bat, ez? Eta Intujai eskolako 2 talde etorriko dira astelenen, 5etan umek, Intujai antzerki eskola, beraiek sortzen dute gidoia, beraiek sortzen dute estenografik, jantzik eta dena. 5 ume daude aurten, ume, nerabek, eta nik ez dut ikusten serie hau, Stranger Things, gauza raroak. Nik ez dut ikusten, baina esaten dute hor oinarrituta, ez daukala zer ikusirik horrekin, baina bidaietuko dute bai denboraz eta bai espazioan motxila berezi bat zuekin esker, eta kontatuko digute horrelako gidoi bat beraiek idatzitakoa. Uste dut, osagai guztik ditu, ez galtzeko, ikusteko, eta akaso beraiek urte batzuk pasata egongo dira profesional moduan, hau zon ere. Eta egun berean, pentsatzen dut amaitzerakoan, 8etan, Intujai eskola, eta parentesiarten klaun. Bai, klaun eskola, helduentzako eskola, karo, gure eskolan badaude kurtso ezberdinak, ez? Orduan, klaun taldeak, Bea Larrañagak zuzenduta, prestatu dute aurten beti dute horrelako improvisazioak eta, baino gai batean oinarrituta. Aurtengo gaia, uste dut denok ulertuko dugula izenburua jakinda. Txitxaim, emaiok almitxelin. Uste dut, nahiko argi dagoela zeri buruz jongo direla aurtengo improvisaketak, eta ja titularekin jasartzen zara, irripar batekin, eta ez dakit, barraz lertzeko gogokin, ez? Izenak behintzat apuntatzeko gogoa ematen du, Bai, ez? Txitxain, emaiok almitxelin, guazen ja apuntatuko nintzateke, bai? Beste behin aserretu zara,
Asteartean aldiz, 5:00 ordutegian, Ostomia txotxongilo taldea, ezta? Bai, atarpen izango da kalean, eta, bueno, txotxongilo emanaldi bat. Ez daude hainbeste talde txotxongilokin kalean eta ginola, ez? Garai bateko eskuko txotxongiloak egiten dituztenak. Eta, bueno, Ostomia talde gurekin egun ziren egin dela gutxi, Irunen jarri behar dutela txotxongilo parkea, Laister, eta zea hori, Ruben eta Tamara. Eta ez dakit, horrelako aparta da, ez? Nire haurtzarora eramaten dit, ez? Horrelako txotxongilo kalean, esertzea, eta horrelako bidai bat, abentura bat. Kasu honetan, Milaren sekretua kontatuko digut, edo jakingo dugu ze sekretua da hori Milarena. Abentura oso polita txotxongioekin, oso partaietz aldetik eta esango nukela aukera ezin hobea familian juteko, eta txale polipa. Munduko piknik eguna da gaur, hartu zerbait, juna marotzera, horko belardietan zerbait hartu, bolera, iturria, eta horrelako ikuskizun batekin gozatu, atxalde ezin hobea. Eta ondoren, Alazne Etxeberria artifizial izeneko... Bai, Alazne Etxeberriak, ikuskizun honekin egon dagoen dela gutxi Donostiko poltsiko jaialdian, formatu txikiko antzeslan bat, eta esango nukela buelta bat eman diola Alaznek stand-upari, stand-up komedi, monologok eta bar. Baina berak hor barruan sartzen du beste buelta bat gai potente batekin, kasu honetan adimen artifiziala eta horrelako hori gertatzen ari zau gure gor nortasuna galtzeko edo hipotekatuta izateko, eta oso antzestua, oso elementu teatroko elementuekin osatutakoa monologok, eta uste dut merezi duela parra batzuk botatzeko, eta zer juteko etxera, buelta bat emateko. Egunak aurrera jarraituz, uztailaren 1, asteazkena, lehenik eta behin, atxaldeko 5:00 Iñaki Carretero egongo da, bere ikuskizunarekin, kaskas deiturikoa. Iñaki Carretero, Diego Magorekin batera, auzotik pasa da, askotan bere ikuskizun berriekin, beti abentura berriekin, eta kasu honetan kaskas, eta badakit entzule amoratua dela gure programa. Igual beste aldean dago guain Iñaki entzuten hau, kaskas abentura zein da, eman dezagun, juten gara, baserri baten gaude, eta igotzen gara ganbarara. Eta ikusten ditugu hainbeste trastea, hainbeste gauzak, erdi abandonatuta, erdi hor gutxita aspalditikan, baino altxorrak dira. Eta ze kontatuko digute, ze historioak daude horren atzean, erabiltzen ditu objektu batzuk, txotxongilo gisa, laguntzeko ipuinak, baino batez ere Iñaki kontalari zoragarria da, eta beti bere historioetan murgiltzen gara imaginario batera, ez dakit, beti hor izan dugula, eta askotan pentsatzen dugu ez dela existitzen, eta ganbara magiko horren bidez, jungo gara imaginario polit batera. Eta jarraituz, gehi bat konpainiamen, entzuleak o ikusleak zer ikusiko du? Bai, Xabin Fernandezek, azken sorkuntza, azken burutazioa, azken pedrada. Bai, sorti izan dut, zuzendaria laguntzeko, begirada, kanpoko begirada bat izateko, txotxongiloekin helduentzako. Antzerki astean badaude, 3 ikuskizuna jartzen dugu programan helduentzat. Horrek esan nahi du, umentzako ez daudela enfokatuta. Beste guztiak, eta ez dakit, errespetatzen bada hori, gozatuko dugu hobeto, ez? Testu zoragarria idatzi du Xabinek, irabazi zuen Hiruzpalau jaialdia edo Bilbokoa, Euskaltzaindiak antolatutata. Spoiler bat eziteko, sinosia gutxi gora bera da gizon, bakarrik bizi da, eta bakardade hori betetzeko, berako osatu ditu bere familiko pertsonajek, trastekin eta zaurren aurkitutuko gauzekin. Horreaino. Komeria dauka, manipulazioa, txotxongilo oso bereziak, eta gero, Xabinek bere barne mundua zoragarria da, ez dakit, suzirio bat bezala da. Eta alertzen danean, auskalo, edonoa dezakezula berarekin, ez? Nik asko maitu Xabin, ez dakit, iruditza zaite, sortzaile oso gonbidatuta da urrengo astetan gurekin egoteko, bukatzeko zikloa, ea datorren Xabin, bai. Some get away with it for many years and are not punished. Zer gehiago daukagu amaitzen joan bergara? Bai, ostegunean eta ostiralean 4 antzerki edo ikuskizun geratzen dira, auzoetxean,
kale ikuskizun bat, Amaratzeko plazan bertan ere egongo da, eta futbol zelaian. Ez dena batea biltzen dugu. Osteguna da Pintxopo teatroaren eguna. Mago datoz kalean egoteko, bere gertuko magia egiteko, terrazatan eta usan zehar. Hortik mago bat aurten Oier Jurado bizkaitarrak eskainiko digu mentzako 5 delivery ikuskizuna, magia egumentzako eta familiarentzako. Hori bukatuta, juten gara. Panaderia eta taberneta, zerbait hartzen, eta terrazatik maiaz maia juten direla. 5 mago daude, así que fijo, tokatu zaizula, 3 bat o 4 bat gutxienez. Juten gara gozatzen, noiz behinka ondoko mailan entzuten, ze kabroia, berriro sartu diate, nola egin dute hau? Eta txalok eta algarak ondoko maietan, horrek esan nahi du ondo goazela, txoko batean egongo da Diego Magoa bere globolfexiarekin egiten, txiki-txikientzako, edo beste, oxigeno pixkat hartzeko, eta hori bukaeran kontzertu bat izango degula, Radio Rebelde talde Donostiarrarekin, covers egiten dituzte. Etorri ziren behin bigarren kafera? Bai. Etorri ziren. Bai, hori, Nagor eta Xabi, eta 80 eta 90 marko covers edo bertsioak, denok ezagutzituko abesti horiek, eta, ez dakit, pintxo pot, hartu duzu zerbait, magia gertuan, dantzatzen dugu pixka bat, eta juten garaia jaialdiari bukaera ematen, ez? Eta palmerak jaten dituzu ezagunak dira. Palmerak, auzo hontako palmerak oso ezagunak dira. Bada palmera turismoa horotzen. Palmera turismo. Gusten duzte ez, jende gehiago... Eta merendola turismo ere, porque gure aterpera jende asko dator merendolak itea, urte betetzek, eta bai. Eta azken apunte bezala, nik uste dut aipatzeko dela, dena euskaraz izango dela. Bai, ia dena, pare bat testurik gabe, adibidez azken emanaldi hau ez, La vida toroidal, Roseta Gelatz, Rosa Pelaez eta bere semea Arai Pelaez, Araiek 10 urte ditu, eta monoziklo malabarrak eta zoragarria, artista puska, eta bere ama Rosa antipodista da, honek ez esan nahian australiarra dela, eta egiten du malabarrak oinekin eta hori, eta zirkoa ereoak istripu superlarria izan zuen gondara urte batzuk, eta zirkoa utzi beharrean, bere, dena ematen, eta bere, bai, aurrera jarritu zuen, eta izugarrizko artista da, asko maite dugu, bai, Rosa. Badakizue hementxe aletu dugu egitaraua, itzordu ugari, esan dugun bezala etxeko guztientzako, beraz, etorri eta gozatu Amarozko antzerki astearekin. Guk orain musikari tarte bat eskaini behar diogu. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri. Inez Osinagarekin egingo ditugu hurrengo minutuak bai, joan den asteazkenean, ekainaren 17an aritu ginen berarekin lehen kolpean, baina zer diren gauzak, meloi gehiegi zabaldu, ia meloi bakar bat itxi ezkenuen egin, baina beste tarte bat nahi genuen hartu, zuekin entzuleok eta Inez Osinagarekin lasai aritzeko, eta hauxe dugu momentua. Beraz, berriro ere Inez Osinaga ongi etorri bigarren kafera. Eskerrik asko, hau da bigarren kafea. Hau da bigarren kafea. Eta kontua da gai askotaz hitz egin dugula, Inesekin aurretik, esan da bezala, baina Goiuri Ezeiza Arandiak sarraskia prest dauka, eta guk... Baina lehenengo lapurreta bat salatu nahi dut. Inesek gure liburua laportu digu. Eta hortxe dauka, ze bigarren kafekoa da. Sinatuta dago? Bai, sinatuta dago. Durangoko azokan sinatu zigun, eta hor jartzen du bigarren kafeko lagunentzat edo horrelako zerbait, eta nik behar dut orain galderak egiteko liburu hau. Nik uste dut, bai, behar duzula, baina liburu horrek behar duela beste dedikatoria bat. Bigarren sinadura bat. Bai, ze hori sinatu zuen, iraganeko Inez bota txuridunarekin aserre zegoen Inez horrek ez. Hori da, tarteko Inezarek. Gainera jartzen du, galduz gero mesedez, bueltatu elbide honetara. Eta elbidea da, bigarren kafe hori hartuko dugun lekura.
Eta gertatzen ari da kafe hori. Hori da. Bigarren kafea hau zen. Askotan gertatzen da, nire iraganeko Inesak, ez beti bota zuridunak, egiten ditu gauzak niretzat. Ba, rollo, ez dakizu, esaten zunean, joder, hau nola zen Raider hori, eta iraganekoak duela 3 hilabete egin zuen Raider hori, ja, ez? Eta zituzu, eskerrik asko, Ines. Mi esker, hau da, ekipo lan bat. Hori zen, ba, nire kapritxoetariko bat, ez disko hori egin genuenean, eta zen kaiera forma ematea, birai kaiera bat, eta birai kaiera hortan, kabitzen da, edo zer gauza, osea, ekografia bat, edo terapiako notak, berdin da. Zintilloa gorria da, hori argi neukan. Gauza asko ez dauzkat argi, baina argi dauzkadanak oso argi dauzkat. Postal bat egon behar zen, eta egon behar zen Moleskina bezala, ez da? Eske, bueno, hemen horrela gertatzen da. Zer gauza, nereak postal badaukamen barruan. Bez? Da dio bizitza gaur dela. Claro, ez dituzu postala kolekzionatuko zuk. Tarteka bakarrik. Vale. Moleskinetan jartzen du reguardo, festakizer, osea, rollo galduz gero, hau izango da joder, espesa nago. Itzulera elbidea edo, ez? Bueno, itzulera saria edo, ez? Baina, bueno, eta orduduz gero libretetan beti jartzen du nire emaila, eta jartzen dut mesedez aurkituz gero bueltatu. Osea, rollo, agian zuretzat libreta bada, niretzat balia handia dauka libreta honek, mesedez. Bueno, eski libreta topatzen bali madizki norbaitek, txabal. Hor dokumental badago. Zeinaren gidoilari zuzaren eta etzaren nahi gabe. Bigauzak. Baina guk zuzenean sarraskira egin behar dugu salto, ze Ines Osinagari gaur egiten duen eguraldiagatik galdetu, eta mamia sortzen bada erantzunean, pentsa bere letrengatik galdetzen badiegu. Sarraskia. Bueno, sarraskia normalean abestietako esaldi buruz galdetzen dugu, baina nik hasteko, bueno, galdetu nahi dut, liburuxka honetan, Moleskine honetan badago hitzaurre moduko batzuk zeuk idatzitakoa, eta hemen badago galdera bat oso interesgarria egiten zaidana, eta, bueno, lotura duena, Durangoko azokan 2022an egin genizun elkarrizketan esan zenuen gauza batekin, eta galdera da, nola bihurtu leia, miresmen eta aitortza. Eta orduan burura etorri zait 2022an esan zenigula, ba, adibidez, Ane Martinezek abesten duela diskoa irikitzen duen kanta, eta zeharo erabaki politikoa da hori. Gu etxaiak izan behar ginen. Eta horren inguruan galdetu nahi nuzuke, lortu duzu, hasteko, baduzu erantzuna, nola bihurtu leia miresmen eta aitortza? Ba, txiri. Inbidia deseraikiz, elkarrekin hitz eginaz, dena aldatuko da elkarrekin hitz egiten dugunean. Dena aldatuko da, hasten garenean konturatzen niri gertatu zaizkidan gauzak, ez zaizkidala niri bakarrik gertatu, eta orduan enaizela ni garelagu, eta orduan politikoa dela, eta guztia, ez? Esango nizuke, teoria feministari buruz irakurtzen, nik uste dut ezetz. Niri balio izan didana da, beste zauridun gorputz batzuekin hitz egitea, beraiekin batera negar egitea, beraiekin batera dantza egitea, beraiekin batera ardoak edatea, eta elkarrikutzea. Niri horrek balio izan dit. Onkitu naiz asko hau entzutean, ze esan dizuen ja, 2022an, Bai? Beitu, zema gauz egin ditu nire iraganeko Inesenigatik. Eskegia da. Hane izan zen, nik, Gose taldea amaitu zenean, Gose taldetik botan indutenean, ez naiz gai hau esateko, ez naiz gai ez da ere, esaldi honek eukiditzaken ondorioak asumitzeko. Baina Gose bukatu zenean, ni ama izan berri nintzenean, kantatzeari utzi niolako tarte batez, hane izan zen, nire Leire Martinez, nahita esan dut hau, besarkada bat biei, amaiari eta leireri biei, eta bestei, zulora. Eta, urte askotan, etxai izateko, osea, bizitzak etxai bezala jarri izan gaitu, eta gero zer diren gauzak, lagun egin gara. Eta asko unkitzen dagoan eri buruzan, besarkada hundi bai zoragarria zara eta badakizu. Aipatu dugu ez,
nolabait eskerrak egindako bideari, zure buruari egindako aitortza ere badela, baina badago hemen gorputzak zubi kantan beste eskertza bat, interesgarria egiten zaidana dela, eskerrik asko zuri hau entzuten zaudela, gelan etzanda dagoen arima triste hori. Sortzerakoan petxatzen duzu, hau, hemendik hilabete batzutera, egongo da norbait, Bilbon etxe batean hau entzuten, aizterratzun bere gelan, edo Gasteizen taberna batean. Bi erantzun daude. Barra hori ez da nirea, aizearena da, aizeatxorena da. De hecho, gorputzak zubit letra, ez da nirea, nela baka eta nerea ibartzabalena da, lau eskutara egin zutena, garai hartan, eta kopla batzuk dira. Eta ezin zen beste modu batera izan, regatoi bat bihurtu genuen, harinen kopla batzuk dira, hori besterik ez hori guztia, eta Aizeatxo ezagutu nuenik orduan, Aizeatxo da Arabar Rioxako rapera bat, dena esan da dago orduan, ez? Ez da gauza bera, zuri Gipuzkoan erbat izatea, edo Arabar Rioxako euskaraz kantatzen duen rapera gazte bat izatea. Eta elkar ezagutu ginen, ze berak egiten du nik edaten dudan ardoa. Osea, bera da, nire ardo dilerraren familiako. Ojo, momentu batean uste nola poetikoa zela, eta bada, baina ez literala ere bada. Esan nahi dut. Iruditzen zait. Poetiko egia literala izateko. Aizea, rapeatuko duzu nire diskoan, nola ezagutu zen duten elkar, eske aizeak egiten du nik eraten dudan ardoa. Ze ona. Pues ya estaria. Eta hori aizeak idatzi zuen, aizea eta biok batu gintuen zauri batek, eta psikiatra batek, eta, asko hitz egiten elkarrekin, eta guzti hori, eta esan dion aizea, tia, kantatu behar duzu hemen. Eta aizeak bialdu zizkidan bere barrak, grabatuta, nasketa, abesti hori nasten ari ginen egunean. Zertan gero prokrastinazioa, aizea etzen hau sartzen bialtzera, eta nik esan dion bengatia, bialu, eske mierda bat egin dut, eske mierda bat hau, eta esan dion, behitu, 5 minutu lehenago iristen balin bada, barruan sartuko da. Eta nik asko empatizatzen dut deadlineak apuratzen dituen jendearekin. Eta asko egiten didate espilu, eta izan zen, konsigna izan zen, entregatu idazu mierda hori. Guazen egitera kantu mediokreak. Eske dago guai kantu mediokreak egitea. Noski baiet. Saltxo pixka bat. Venga. Zergatik Einstein eta Neymar, zergatik Bob Marley eta Botoko Mari, Mauriziarekin Williams eta Nacho Soinulari. Bereziki zergatik Neymar. Sarrirena da letra hori. Horrutziko dugu. Eta uste dut, bere semeari lehen Neymar gustatzen zitzaio dela. Baina sarrik nahi zuen atletikekoa izatea. Futbol kontuak. Orduan paso bingo dugu. Egin paso. Ezagit zer gertatu den denboraldi honetan azkeneko urtean, azkeneko 2 urtetan, baina badago kontzeptu bat, asteazkenetan elkarrizketa guztikoetan etorri diren talde desberdinak, batzuk pop, bestek rock, beste batzuk folk edo dena dalakoa, baina disko askotan agertzen da errua. Eta erruaren kontzeptua, eta erruarekin burruka, eta baina askotan agertzen da kendu idazu errua, ez? Eta kendu nahi dut gainetik errua, eta hemen aldiz, ez egidazu kendu nire errua, ez herri osoaren gure erru zaharra, erru gabe ez dute zer egin izan. Ni ziurrenik enuke inoiz kantatuko kantu hori, jakin ez panu, kantu hori Joseba Sarroena Indiak idatzi zuela erbestetik. Ez dizut esango zein urtetan, baina esango balin banizue, orduan eta balio gehiago emango zenieke erru horri. Eta nik nuke kantatuko kantu hau, ez balin banuen kantatuko kolektibo baten ahotsetik, eta ez balin banuen kontatuko nirea bakarrik ez den erru batetik. Batzuetan nik ez dut bakarrik nik kantatzen, edo ez dut niretzat kantatzen, edo ez dut nire ahotsetik kantatzen. Ni ahots bat naiz eta gorputz bat naiz, eta beti ez dut. Saiatzen naiz ez kantatzen inoiz, nik esango ez nituken gauzak. Bueno, hemen ere beste meloi bat. Total, batzuetan batzuetan inkoherentean naiz totala, Baina erru hau ez da nirea, da gurea. Presondeia etxetzak ez dutela espetxean dira. Eta amaitzeko pixka bat auto-erreferentzia bat egingo dut. Ze kanta batean 9 tekikara basamortu ertzean, bertan aipatzen da lehenengo tekikara bizitzea bezain garratza izanen da, 2. tekikara maitasuna bezain goxoa. Zer da 2. kafea?
Bitu kantu hau da, zu galetzen duzu nahi duzuna, nik erantzuten duzu punta jartzen zaidan. Kantu hau, Sarriketa biok, kantu asko egin ditugu elkarrekin, kotxean kilometro asko eztabaidatu dugu, izugarri, ze ez gaude guztian ados, eta asko gustatzen zaie Sarrirekin eztabaidatzea, konturatzen naiz oso jende gutxik eztabaidatu duela berarekin. Osea, eta dagoela guai. Eta nire ere jende asko ez dit esan, maite dut ez esaten didan jendea, eta frente egiten didan jendea, eta zalantzan jartzen dagoen jendea. Uste duzu Sarrik hori pentsatzen duela? Jende gutxik eztabaidatu duela berarekin? Galetuko diot. Bai, interesgarri iruditzen zait. Baina... Bueno, galetuko diot, ez dut bere izanean ez esango. Gero esango dutzu, galetuko tzat eta esango dutzu. Baina, bai egia da, osea, dala... Ez dakit Sarrik ironia asko dauka, aterat nahi dut hau, testua berea da. Askotan, adibidez, itxasondon joko dudanean, ekainak 19, ni bakarri joango naiz, makinekin tatata, eta txiste berzela, gogoratzen naiz behin altzagan kantatu nuela, eta esan duela, bueno, gaur ez duzu entzungo Joseba Sarrena Indiaren testurik. Osea, kontzertu hontan ez du kolaboratuko Joseba Sarrena Indiak, bale, ez? Osea, askotan izena handi jartzen duzunean tartean, batzuetan geritzen gara atzamarrari begira, eta... Baina, bueno, total, Sarrirekin plazan egin ditugu elkarrekin saio asko, utzi genion egiteari, azkeneko saioak atuen kontuak izan zen espetxean, eta esan genuen jastaria, justizia poetikorik baldin bada, da Sarri espetxera joatea bere poemak errezitatzera. Eta orain egiten ditugu saio eskolarrak, eskoletan egiten ditugu saioak elkarrekin, eta guai dago, ikaslek ez gaituzte ezagutzen, ez Sarri, ez tiparrara hau. Osea, ezagutzen gaituzte agian irakasleek, edo ikasleen gurasoek, edo, baina beraiek ez, orduan, zoragarria da, kantatzea eta kontatzea, inungo sesgo horren jarri gabe edo, ez? Eta gero niri saio eskolarrak asko gustatzen zaizkit, badaukat irakasle txiki bat nire barruan, pasioa hundiz bizi dudana, divulgazioa eta guzti hori, eta balio handikoak iruditzen zaizkit eskoletako saioak. Bueno, total, kantatzen dugunean kantu hau eskoletako saioan, Sarri kontatzen du nola beretzat maitasun kanta baden kantu hau. Eta ni kontatzen dut nola iritsi zitzaidanean Sarriren testua esanaz, maitasun kanta bat egingo dugu, nire zitzaidan iruditu maitasun kanta bat, iruditu zitzaidan itxaroteari buruzko kanta bat. Orduan, ez, men jolasten dugu horrekin, ez, zer den idazleak esan nahi duena, edo transmititu nahi duzuna kantu batean, kontu batean, baina gero buru jabea dena entzulea da, ez. Zer den bigarren kafea? Hemen montaña rusa bat. Begira. Adrenalina gustatzen zaizu, ez da? Pixka bat. Guri era bat. Bai, ez? Bai, horrek duen txarretik ere, bai. Engantzatzen du, Kontuki behar adrenalinarekin. Kontuzuki behar. Zurkuntza prozesuetan ere, bai, askotan estimulua maite du gehiago sortzen duguna bera baino. Guztiz. Bueno, sortzen duguna askotan, ez dauka garrantzirik, Entzun dizut eta gustatu zait. Katu duzunean, abestiak liburu honetan. Ez da inbesterako, benetan. Eta era berean, balio handiko zerbait da sorkuntza, Minutu gutxi batzuk ditugu, Goiurik Laister agur esan beharko du, baina geratuko gara hemen Noarekin, kaixo Noa, zauder xili-xilik. Noa ari da, Ines esaten ari den guztia hor idazten. Hor Noa liburu bat duzu, Ez galtzeko hor ari da, erregetoia eta amamen amamak, eta... Bueno, Goiuri, nahi balin baduzu, galetuko diot Inesi, orain eskuartean dituen proiektu pare baten inguruan, eta kantu bat eskatuko diot. Beraz, zuk aukeratu, uste dut joan behar duzula, moldatuko gara zu gabe, uste dut, saiatuko gara bintzen. Falta motako zaitu, eta moldatuko gara zu gabe. Hori da nik etxetik egiten dudanean, igez esan dut, Juan, nahi nuen esan. Gustatuko leitzaidakena entzutea, batzuetan entzuten dudana beste batzuetan ez, eta nire buruari esaten dio dana. Ondo egongo dira ni gabe. Falta motako naute, eta ondo egongo dira ni gabe. Goiuri zarandia, tarte batean gurekin zara berriro. Bai, holdatuko naiz. Gelanetan nadagon, harima triste hori. Belaunak betiek eskua urrak, belaunak betiek eskua urrak, zilborrak ezkazalak ezterak ezurrak, dardaraztean dantza egiten du lurrak. Ines Osinaga dantzan ikusten dugut, azken aldian dantzari ezinguratuta ibili da gainera, hainbat sorkuntza prozesuetan. Zenbat, muxo eman Goiuri dilasai. Kusiko dugu elkarremen edoan, ziur. Uste dut 20 minutu barru hemen. Bai ez.
Dantzari eta zari nintzen, hainbat proiektu eskuartean, ostiral honetan, noiz duzue, azkeneko emanaldi bat daukazue Ane Labakaren Zurberriak egin. Baina Ane ez da dantzaria, bertsolaria Ez badakit, bai, hor proiektu bat, badakit. Eta bestea daukazu, Garazi Egigurenekin, Aizuloan duela gutxi egin duzu olako prestreno moduko bat. Bai, hori da. Nondik hasiko gara? A ber, bueno, desordenatuta kontatuko dizuet, baina, bueno, zuek lasai hartu kafea. Nik ere nahiko desordenatuta galdetu dizut, dendera esaten bai, eta ninengoen despistatuta entzunaz, Olatz Salvador kantatzen hemen gorputzak zubin. Gustatzen zait asko kantu hau, asko. Hau izan zen Olatz Salvador autotunearekin entzun nuen lehenengo aldia. Más o menos, ez lehenago entzun nuen, baina, bai, horrutziko dugu. Olatz, besarkada bazuri ere, bai, maite zaitut eta badakizu. Ia, zertan abilen orain, bueno, lehenengo, Ane Labakarekin Zurberriak. Amaitzen dugu, ez dugu ikusi, azkeneko aukera daukazue, ekaineko 24an Lekitxon. Zurberriak da Ane Labakaren poesia liburu bat, bere ez amatasunetik, baizik eta amatasunak zeharkatzen zuen inguruan, idatzi zituen poesia txatalak biltzen dituen liburu bat, eta liburu aurkezteko antolatu egin nahi izan zituen Anek bertso saio literario musikatuak. Beraz, Ane gai jartzailea da, ni naiz Aneri fondoa jartzen dion musikaria, eta pare bat kantu kantatzen ditut. Baina, txispun. Propio Zurberriak sortu dudan kantu bat, dala pixka sarraskia bezala. Bueno, sarraskia ez nola dago jurik hasieran egiten duena sarrera ditzen diogu, bai, ez daukaola izen zehatz bat. Nik Aneren liburutik hartu nituen esaldi txatalak, kontestu zatera nituen, denak nahastu nituen, eta arekin egin duen testu berri bat, ez dela nire Anerena dena, baina ez da Aneren testu bat. Nola ditzen diozu horri? Zer, akaso guk goiuriren horri deitzeko balia dezakegu hitz hori? Birziklapena da, nik behin Lizar Begoñari entzun nion, berak arte garaikideari buruz gehien interesatzen zitzaion da momentu hontan, zela aurretik sortua zegoena zatitu, eta zati txikiekin zerbait berria proposatzea. Eta izugarri gustatu zitzaidan. Eta argudio hau erabiltzen du kobrak egiteko, hartzeko Lourdes Iriondoren kantu bat, eta hori sartzeko nire kantu batean, Mauriziaren irrintzi bati autotunea jartzeko, Goseren kantu bat hartu, eta ukelelearekin elektronifikatzeko, eta Ane Labakaren liburu bat, poesia liburu bat hartu, eta hortik esaldiak hartu, eta kantu bat egiteko. Ez dakit nola egiten zaien, kompostajea? Kontua, kompostajeak herri hontan baduela alako, beste usain bat. Ez herri hontan Euskal Herria zaren nintzen. Bai, herri hontan. Zure herria nire herria da. Bai, herri hontan kompostajeak egin zuen alderdi politiko batek kanpaina politiko oso zikina egitea hainbat alderdi gobernutik ateratzeko. Agian apropiatu beharko gineateke kompostajea. Igual bai da, apropiazioa. Ez dakit, tiparrara bat izatea guai dagoena bezala, ez dakit. Badago apropiazio bat hor. Bueno, total, Zurberriak ez baduzu ikusi, azkeneko aukera, da, 24an guai izango da, lasarten hasi zen, Ane lasartekoa da, Lekitxon amaituko da, Ane orain Lekitxon bizira, eta 9 iraundu birak, Zurberriak plazan, aurdunali bat bezala. Eta guai izaten ari da, ez dakit, Amaia Agirrekin batera holtza konpartitzea, ikuste Amaiak nola bizi duen amatasuna, Uixu Albert nola bizi duen, edo Miren Amurizak nola bizi duen orain, edo Alaiak, edo dena delakoa. Onintzare tartean izan duzuen momentu batzuetan, ez da? Bai, baita ere, Oian Eguaran ere bai, Jon Euria ere bai, gero, bueno, gauza gertatu dira. Eta niretzat izena superpolita, bertsolari senyorakin egitea biratxu bat, eta bertsoak entzutea oholtzatik. Nien naiz oso bertsozalea. Ze, hau da esatea bezala, ardoa gustatzen zaizu, bakarrik gustatzen bali mazaizu ardo ona, igual ez zaizu gustatzen ardoa. Edo igual bai, ez dakit. Bueno, niri bertsolaritza bere hortan ez gustatzen zait senyora bertsolariak entzutea kantuan. Ordan, guai izan da, dantza, esan didazu, dantza. Bueno, Zurberriak, beraz, ikusteko azken aukera entzuriak eition, ekainaren 24an, hori da. Ane Labakaren proiektua, liburu horren inguruan hemen bigarren kafean aritu ginen zuekin, Zurberriak atzean ere badagoela hitz bat Euskal Herrikoen bat txokotan. Zer? Kantatu ingo dizuet Zurberriak, ez dut inoiz grabatu. Ados, gu grabatu egingo dugu. Vale, baina kontatuko dizuet, nire sekretutxo bat, eta naiz pixkat bertsolari. Olatz Salvadorek esaten dit askotan, inestia, hartu erabakia kantuetan, kantua horrela da, erabaki, eta gero ikasi, eta egin beti horrela. Nien naiz musikari hori. Ni badauka letra, baina melodia badauzka gauza batzuk argi, eta beste batzuk
improvisatzea gustatzen zait. Ingo dugu kantua, Venga. eta gero, Aizuluari helduko diogu tartetxo bat. Ni oso zinaga. Ordenatzen gara pixkat, ez da? Pixka bat, biok ere beharra badaukagu. Venga, guazen. Claro, bilen pentsatzen, ja kantua horrela galdituko dela, osea, orain kantatzen dudan bezala, nola grabatzen dudan, hau da deadline bezala. Buah. Pasote. Kantua zure izango da edizio eskubideak ere bai. Guk saldutako presioan. Guk jarriko dugu ikus entzunezko talentua, baldin eta jartzen badugu, hortik aurrerako guztia zurea da. Ines Osinaga ezur berriak entzuleok, oraindik grabatuta ez dagoen kantua, baina zuzenekoetan inoiz jo duzuna, esango du. Bai, Anela Bakari eskentzen diot. Venga, Anela Baka, besarka handi bat, bigarren kafetik, Ines Osinaga ezur berriak. Jakin dut ezur berriak dauzkazula, azkenik ari naiz iristen, egunero utxetik abiatzen, enaiz 10 galderatan kabitzen, oroitu barren tartean, baginela ere orain artean, handiegia naiz nire itzalean, 3 egun oso gaur bakarean, lehertu naiz, lehertu zara, betazara gori, betzuloak su, faltan hartzen naiz badakizu, betazara guri, betzuloak zu, faltan hartzen naiz ta badakizu, orain badakizu. Nola egiten da garaxi barrurantz, izotza bada komuneko zorua, goizegida ospatzeko bere gitago sabaia, hau ez da zauriztar orbaindua, lehertu naiz, lehertu zara, betazara gori, betzuloak su, faltan hartzen naiz badakizu, betazalan guri, betzuloak zu, faltan hartzen naiz ta badakizu, orain badakizu.
txiki bat neukanik hor parez pare. Lehertu naiz, lehertu zara, beta zara gori, betzuloak su. Faltan hartzen naiz, badakizu. Beta zara gori, betzuloak zu. Faltan hartzen naiz da badakizu. Orain badakizu. Orain badakizu. Orain badakizu. Guau, zur berriak Ines Osinaga eta Anela Bakaren hitzak gure bigarren kafeko momentu ederra hauen artean. Ines badator gure entrevista setera bueltan, eta benetan entzuleok azken txampatxoari helduko diogu berarekin, naiz eta zuek gu bezain gustora egon zaitezketen eta Benetan jarraitu azken nahiko txampa, ezta? zenuketen, bai, ezta? Bai, ezta. Bai. Bai, eske hau dauka adrenalinak. Aizuloa. Venga. Sorkuntza prozesu luzea, kolaboratiboa, jende ederrarekin, bueno, guk bintzat maite dugun jendearekin osatu duzuna. Nik ere bai. Nik hortara aspiratzen dut bizitzan, sortzera maite dudan jendearekin. Gero, kobratzera ere, ez? Baina sortzera maite dudan jendearekin. Eta ari zara sortzen, maite duzun jendearekin. Bai. Hortan dago. Eta izuloa izan da prozesu bat, guzti hori, esan duzun guzti hori, eta erraza. Eta aldarrikatzen dut. Batzutan maite dugun jendearekin sortzea ez da erabat erraza izaten. Ez. Eske askotan sortzea ez da erraza. Eta badirudi sortze prozesuak izan behar direla luzeak, atramilatuak. Osea, ni gogoratzen dut, badon, korrika sorkuntza beka batekin egin duen opera postdramatiko bat, interdisciplinarra, eta egin duen lan dantzariak, aktoreak, musikariak, bisualak, artez zuzendaritza, eta prozesua izan zen ederra eta komplikatua. Eta kasu hontan, ari izaten erraza. Eta aldarrikatzen dugu hori, garazirekin hitz egiten, desan dugu, klaro, eske, izan daiteke erraza ere bai, ez? Eta badirudi gauzak erraz egiten ditugunean, ez dakit meritu gutxiago daukan, edo balio gutxiago daukan, edo nire hori ukulelea jotzak erakutsi dit. Gaztetan jotzen duen trikitisa ondo eta ketekagas artean, ez? Superrondo. Bestela ez nuke ziurrenik publikoan joko. Ze askotan gauzak ez ditugu egiten ketekagas egiten ditugunen artek publikoan. Ez eta orduan inoiz ez ditugu egingo kroketa goxoak, ze kroketa goxoak egiteko egin behar direna dira kroketak. Eta ez kroketa onak, egin behar dira kroketa asko. Eta lakuren batean goxoak ateratzen zaizkizu. Ukelelea izan zen, nik gitarra inoiz naiz ausartu jende horrean jotzen, ze ez dakit gitarra jotzen, bakizu. Eta gero igual jotzen du gitarra, eta inoiz ikusten dauenak jotzen gitarra, ez du, baina jotzen duzu gitarra. Bai, jotzen dut gitarra, baina ez dakit gitarra jotzen. Eta nire buruari baimena ematea ukelelea jotzeko naiz eta ez jakin ukelelea jotzen, eta ukelelea jotzea izatea hain erraza, ze ukelelea jotzea erraza da. Da panderoa jotzea bezala, erraza da. Panderoa ondo jotzea zaila da. Baina jotzea erraza da. Instrumentu guztiekin gertatzen den zerbait da. Denak mugaraino eramatea zaila da. Baina jotzea ez da erraza. Ez, esan dut zailarekin. Instrumentu guztiak ondo jotzea dela zaila. Denak daukate nahi duzun tokirainoko bidea. Bai, baina gauza batzuk behin jotzen duzula, ondo jotzea errazagoa da. Bueno, kurba de aprendizaje. Baina ukelelea jotzea erraza da, oso erraza da. Eske, ez duzu fa maiorra jotzeko zejila jarri beharratzamarrean. Osea, ni zejila puta horrek ez dituzten egiten, kintak igual bai, baina zejila ulertzen didazu, ez da? Inoizen nahi zausartu. Eta ukelelea, nola ez duda, ez dakidan ukelelea jotzen, eta gaizki jotzeko baimen eman da nire buruari. Gaizki ez dut esan gaizki, ez du jotzen gaizki. Ez du gaizki jotzen hori da. Erraz. Eske dago guai gauzak erraz egitea. Bizitzak ez dauka zertan komplikatua izan. Batzuetan mina ematen du bizitza, baina bizitza erraza izan daiteke. Eta sorkuntza ere bai, aizuloa izan da super erraza, bakoitza beretik jarri du, eta garazi izan da oso abila, errespetatzen bakoitzari
gure sorkuntzako espazio hoietan daukagun autoridadea zela bait, baina era berean jarri dizkigu mugak eta esan digu hau, bueno, Garazik oso maitakor esaten ditu gauzak, ez? Ni goratzen esaten zidanean, Maiti ez dut oso argi ikusten hau, hori da ez bat. Hori da. Bueno, hori da ez bat, sorkuntza prozesu kolaboratibo batean zeinatan berea den narratiba eta berak oso argi daukan zer esan nahi duen, ez? Orduan, lana izan da, niretik jartzea, baina Sara Zuzaia entzuten, edo Sara Zuzaia entzun, eta, bueno, eske, Sara Zuzaiarekin noltzan. Ja estaria. Osea, oso guai, ze Garazirekin asko konpartitu dut holtza, gero Garazirekin konplizitatea handia daukagu sorkuntza, ni Garazirekin improvisan dezake, eta berak ere improvisa dezake, eta ari gara gauza antzerakoa kontatzen. Hori ez da sortzaile askorekin gertatzen, eta gertatzen denean zaindu behar den binkulo bat dela uste dut. Binkuloekin ez da beti gertatzen, eta batzuetan, egoten da matx hori, eta niri Garazirekin gertatzen, eta orduan Garazik esaten dite, Inez, libra daukazu azarako 27, bai, bale, ez du galdetzen zertara guazen, edo zer egingo dugun. Bueno, total, berdin da, porque esaten malin baditeren, nik ez du bezpera arte... Bezpera kontzeptuala, bai. Kontzeptua hori da. Bezpera kontzeptua da. Orduan, aizuloari da izaten guai, egin genuen aurre estreinaldi bat, ze estreinatzeko oraindik ez gaude, baina badakizu, bueno, deialdiek, diru laguntzak eta badauzkatela baldintza batzuk, eta estreinaldi bat egin behar genuen, eta egin genuen garai honen, eta egin genuen estreinaldi bat ez irekia, edo, bueno, maitakor begiratuko gaituen jendearekin. Zeinetara bigarren kafeko kideak onbiauta egon ginen, eta ez ginen, joan, dena esaten hasita, hemen autofustigatuko gara pixka bat. Ez, fustigatu, jarri medaiatxo bat, gonbidatuak izan baldin mazineten. Saio hortarako, Zepolita. Dena esan da dago. Baina, nik penatxoa badut. Ezin izan, nuen energiarik izan, kontzertua iristeko. Eske batzuetan gertatzen da. Bueno, hori beste meloi bada, baina nahi dut esan. Osea, guk nahi izan genuen bertara gonbidatu aurre estreinaldi bat ikusteko gaidena. Aurre estreinaldi bat da zerbait oso zaurgarria, zuk sorkuntza prozesu batean konpartitzen duzuna jendearekin, baina oraindik ez dago bukatuta, oraindik ere testeatzen ari zara gauzak, eta nahi duzu kritika. Nahi duzu feedback hori, baina uste du zaindu behar dela feedback hori zaintzarekin izan dadin, eta guzti hori, eta nahi duzu feedbacka benetan jendeak egurra eman diezazun, baina maitakor begiratuko zaituenak egurra eman diezazun ondo, ze kritika izan daiteke zaintzatik. Bueno, guzti hori orduan egin genuen, eta oraindik ezin dizuet esan uste dut, noiz eta nun estreinatuko dugun, baina uste dut ez sareetan begira nengoeni, eta ez dago Komorebi produkzioaken perfilean. Orduan ez errez. Eta Garazi egigurenek, uste dut jakinaraziko digula arazori gabe. Inigo, hau, horrela. Ze etxean konfiantzak hori dauka, autogonbidapenak onartzen ditugula. Udara eta gero izango da, horrela lasaitasun osoz, eta gero aizuloan ni asko gozatzen ari naiz, sortzen lemazain izan gabe. Eta hori ari da izaten zerbait oso gustagarria, erabaki guztiak ezartzea, proposatzea, baina denaren ardura euki gabe, narratibaren ardura euki gabe. Erabat. Eta hori ari da izaten oso guai, zen nire asko gustatzen zait lema eramatea, eta erabakiak hartzea, baina gustatzen zait ere eraman nazaten. Erabat ados nago, baina gehituko nuke gauza bat, ze garrantzitsua den lemazain batentzat, lemazain izaten dakien norbait, lemazain izan gabe ondoan izatea. Guztiz. Hori da, luxu bat. Bai, eta iruditzen zait sorkuntza prozesuetan foko jarri behar den zerbait dela, ze batzuetan sorkuntzaren izenean gaizki tratatzen dugu elkar, sorkuntzaren izenean asko estutzen dugu gure burua, ondokoa, bata bestea, todo por la obra ez, inoiz ezin da izan obra pertsona. Bueno, gero hemen betikoa da, ez da? Zaindu behar da proiektua, zaindu behar da kolektiboa, eta zaindu behar da norbanakoa. Hortxe, aldugun bezala egiten dugu, batzuetan hobeto, ez da, tutan txarrago, baina aizuloa hortxe, gainera esango dizuet, aizuloa, bueno, hasieran egin genuen tabakaleran pieza motxa bezala, Garazita biok bakarrik, dantzan asko funtzionatzen dute pieza motxek. Nik dantzan ikasi dut kontzeptu hori, eta oso guai dau. 13-16 minutu bitarteko pieza motx bat, peli baten kortoa bezala, ez? Eta guai dau, eta hau uztailean egingo dugu, esango dizuen nun, areatzan, uztailak 9. Esken eri esan didate, mesedez, mikrofonoan bota agenda, bale, tia? Jake Instagraman ez duzun esaten, bota agenda. Areatzan, uztailak 9. Short. Zuloa, short. Zuloa, short. Pieza motxa Garazita biok. Bai, eta gero, uztailan, esken nik udaran ez dut egiten lanik Inigo. Eta noa barkatun dago, Inigori hitz egiten, Inigori bakarrik. Zer zaude? Vale.
Nik udaran ez dut egiten lan, hau da, tiparrara bat izatearen albokaldetariko bada, musikari arrara izatea, bizial naiz, eta kobratu aldut udaran esplotatu gabe nire burua, eta, bueno, duela urte batzutatik ona, etxean aurrak ere bizi direla, asko laguntzen dit. Orduan abuztuan agenda blokeatzen dut, ez dut lanik egiten. Bueno, no ser... Bai. Hauek diran ere printzipioak, baina. Hori da, no ser, bi aukera daude, edo deitzen dit norbaitek egin behar dudana eta galdetu gabe noana, edo eskintzen dute izugarrizko dirutza. Bueno, nire printzipioak, nire euskal printzipioa, baina saldu nitzak. Hori da, iraia eta urrian oporrak egiten ere badakigu. Hori da. Eta hilabete baten presioan, 3 hilabete oporrak egitea gauza derra. Nire printzipioa zalantzak jar nitzake. Bueno, nahi dut esan, abuztuan ez dut lanik egiten, ez da askotan gertatzen hori musikari profesional izan da. Profesional dinot, nire lana hau denean. Eta uztaian, igaz hartu nituen, uztaia eta abuztua biak jai, eta kaltein zidan. Zer gaixotu nintzen. Nahi dut esan, ni nire lan asko gustatzen zait, lanik ez egitea ere asko gustatzen zait, baina ni lanik egin gabe eta eskolako irakasleak ere lanik egin gabe luzegia egin zitzaidan, eta nire etxean bizidan beste heldua lan izugarri asko egiten etxetik kanpora. Oso horra izan zen, eta urten erabaki dut, gustatzen zudala egingo lanik etxetik kanpora, lan kobraturik, gurotesan, eta uztaian bai. Baina bakarrik egingo ditut lan gustagarriak eta deadlineik ez. Ondo dago. Niretzat sortzea deadlinea bai, plazerra da. Lana da deadlinea dagoenean. Osa, nik obratzen dut deadlinea errespetatzearret. Horrelako zerbait bakizu. Edo itxarotegatik. Nik itxarotegatik asko kobratzen dut. Kantatzegatik ez da inbeste. Bai, nahi balin baduzu ni egotea zure ekitaldian eta kantatzen, eta nahi balin baduzu egotea goizeko 9:00 soinu froga egiten. Ekitaldiko hasieran eskaletako lehenengo 5 minutuetan kantatzea kantu erdi, eta gero eskaletaren amaieran kantatzea 2 kantu, garestiak ez dira kantua, garestia da beste denbora. Bai. Deadline bat jarri behar diogu gure buruari, eta da entrevista hau. Jo, guai egon da, Amaitu egin behar duela, oso guai egon da, bai. Bai, bakizu zer, ustalian noiz da? 16. Bueno, esko hori ere ez dintuzu kontatu, baina nire fantasia bat egi bihurtuko dut. Uztaiak 16, Ines Osinagak bere fantasia bat egi bihurtuko duzut, hau dela, amaitzeko modua. Ez, kantatuko dut organista batekin. Kontatuko duzu, beraz. Bai, ez dut esango nun, porque... Ados, hasi da, ez dinda kontatu, pixkanaka bai. Bueno, bai, pixkanaka bai. Kantatuko duzu organista batekin. Bai. Eliza batean, beraz. Eliza batean, asko gustatzen zait elizetan kantatzea. Uste du badela nire umetariko, ni umetan elizara eraman naute dino, zenik ez nuen erabakitzen, baina joan naiz, eta bazen eleizan, ez daukatorlako, ez da traumatiko hori gaztea izan nintzen erarte, baina umetako rekuerdua da, eleizan kantatu daiteke. Eta egin daitezke bigarren ahotsak, eta ez dizu inor gaizki begiratzen. Niretzat bazen horrelako zerra, bueno, eta gero orain ni naizen ontatik eta nire kritikotasun ontatik elizataz apropiatzea gauza paganoak egiteko izugarri gustatzen. Gauza edarra da. Ines Osinaga plazer bat izan da, benetan, mila esker. Jose ondo, ez du itxoin behar laburte, bale? Bestela akumulatzen zizkia gauza. Egia da, bai. Oraindik meloien kontu hori argitu behar dugu. Hori da. Txaranga, gauza pila bat. Meloiak salgai. Entzuleok aurrera egingo dugu, eta giro zaldatuko dugu, baina musika giroan, asko maite dugun beste musikari batekin Aizea Marti hartuk, duela egun bi atera du, Triumph bere urrengo diskoaren aurrerapen kantua, eta, bueno, jasa gustuko baduzue zoragarria, jasa gustoko ez duzuela uste baduzue, entzun Triumph, Aizea Marti hartu.
Entzuleok, bagoaz bihar goizeko 10:05 hementxe bigarren kafean zaindu eta izan ondo. Keep calm and bigarren kafea.